pie, arkondararik, frakadalako erdizek, da, ikola itenak ero, ikindeko bar, da, brusie, brusatxo bat, ondain un brusineko brusatxue, da, aparketak jo, aparketak osori sekule bez. Beti apurtu da, emetik, bigotik urtean da, zulu eta azpitik eta dana, da, beti hankabustitik eta beti eskaz. Nik entzuten eban nien ama hau beti, taka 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 badabilta luiten. Eta gero baska lortu arte, bukaure bat bai amarretako lehen edo. Oh, bukarmozu nahiten gaban, taluero, morokilero, morokilero egin zer da? Bai. Ero esne sopak. Atxabaleta eta Mondrago oin ez torten ziren, ona, ikerlea asko bai. Ai, bai, jode, Alminara eta Alminako fiestak eta dan horku. Sekarro fiesta unaiten zen. Bueno, ba, Eusobierrien herrize joetan zen, herriko jente dana, Eusobierrien. Arten hori lako ba, egurrek ekarbi dier, o auro, Eusobierrien. Da, nardau moten horien. Da, jo, egio, esposik. Lehenengo gerri, ba, etxien tirokaz da. Ah, gerran poran. Gerran poran, gengo zen, etxien, Nafarraten. Da, goitik, ba, gu, behien egozen. Gengo zen. Ah, eta frentian eusen? Bai. Da orduen, ba, astuen otzaratan erunuzkun oraldera. Lehenoko gaban. Dantxe oralden. Beste... Basarri bate. Ja, oraldera. Oraldera, bai. Anumiak, astu otzaran sartu eta... Bai. Oraldera. Bai, hiru lau, untiko txuek. Ja, ja. Ba, Inazio. Beste bat dauku zerien, Margari beste bat, beste arraba bat nauken gatzan, da Inazio. Da bestie zerien dauk. Bastida. Mm-hmm. Riojan. Riojan, bai. Aizek, Laurok. Laurok, bihotza da sartuta. Bai, bestiek danok krizia behuzen da. Bestiek yeah. Honi danok krizia behuzen. Thank you.
Thank you.